Esperimentu bat egitea nahiko nuke. Telefonoak baituzue? Bai. Zuen mugikorrak? Bai. Nahiko nukezuk, Leire, Alex Sarduiren albisteak topatzea Googleen. Eta zuk alderatziz, Alex, Leirerenak, Leire Martinez jarrita. Eaze albiste, ateratzen zaizkizuen bakoitzari. Albisteak aurkitu behar dituzu, Albisteak. Bai. Leire? Hemen dauke, Diario Vasco esateu, Gatibu lleva hoy al Victoria Eugenia sus melodías salvadoras. Alex Sarduy, cantante de Gatibu, El Correo que esaten du, hará falta tiempo para recuperar lo perdido. Musika albistea dira. Bai, El Correo baita, estreno y aniversario de Gatibu en Bilbao. Bai. Alex, Gatibu, Alex, kontzertuak, bai. Lana eta hori. Alex, aldiz, Leireren inguruan zer diote albistek. Última noticia de Leire Martínez en 20minutos.es. Ves, ya está, nere bizitzarekiko, seguro. Amaia Montero elimina su perfil de Twitter tras explotar contra la oreja de Van Gogh y Leire Martínez. Lehen da bizi agertu da Amaia Montero. Bai, gero agertzen dago, Leire Martínez, ve la oreja de Van Gogh. Se pone romántica con su novio nuevo, perdón. Descubre quién es. Jartzen du? Bai. Bai, jakintzazu zein den Leire bikotekidea? Gehiago... Egon leike, Leire Martínez de la oreja de Van Gogh se pone romántica con su... Barriro, bai, bardine. Gauza berarekin. Es que oso romántica jarri nintzen. Bai, justo orduntze momentu... Justo momentu horretan eta harrapatu nintzen. Es un precioso romance con su nueva pareja. Beste batek ere dio, romantzea eta bere bikotekide berria eta hori guztia. Segi. Joder, que jau. Zukire kurte zuz? Ez zillut begiratu, normalean zillut bitzen. Gaina ere pentsanik, egun batetik bestera pasan itzan ez ezaguna izatetik, ezaguna izatera. Niretzako, kriston xoka izan zen eta kostatu zitzaidan asko hori ulertzea. Aurreneko esperientzia niretzako izan ziren San Fermin batzuk. Nik ama naparra dauket eta orduan naparraldean lagun eta familia asko dauket. Eta orduan nik urtero San Fermin eta jude ginean eta, urtero bezala afari bat egiten dugu San Ferminetan, atera ginean, eta derrepente tabernatan, zuzea, eta derrepente esatezu, ostras, ja ezin dut igual nahi dudana egin, ja jendeak ezagutzen nau, zer, eta gero hori, prentxan zure aurpegia ikusten hasten zarenean, dana da pertsonala, hori nire familia, edo nire semea, edo ezkondu bani, zer, dana. Eta gero, ikusi da, ez, nik nire kideekiko ez dut, alako albisterek ere ikusten, eta ez dut sekula ikusi. Baina niri atera naute, nire bikote ia guztiak atera dituzte prentxan. Zure taldekidenak ez? Udara batean lagun batzukin, junginan Menorkara, eta hor itxasontzi bat hartu genuen eguna pasatzeko eta kala batzutara iltxelizateko. Eta bertan geundela, gaina gero enteratu ginen, bertara eraman ginduen, barko gidari horrek, edo patroiak, edo, berak salatu gintuela. Osea, bera izan zela saltzailea, edo nola baita esan. Eta eraman gindun, puntu konkretu batea, paparatzian jarri eta omentzeon, eta iritsi ginenetikan, junginan bitartera arte, egin zuen kriston dokumentai handia. Sekulako buka egin zizun. Karo, sekulakoa. Gaina oso polita, oso zaindua, ni, bainu jantzean eraman, baino denbora guztian enitun bi zatiak, baizik eta igual bagarri bragatxoarekin nengoen, eta, klaro, atera zituzten, Las orejas de Van Gogh, zan titularra. Gaina oso originala izan zan titularra, Las orejas de Van Gogh izan zan. Eta, karo, ni hori atera zenean oso mindutar sentitu nintzen. Hostia, bide, parkatu, eske, pentsa. Eta, karo, ni oso mindutar sentitu nintzen, hasi nintzen deika, esaten, ze egin dezake, abokatukin da dena hitz egin nuen, esaten, eske, etzain nire irudia horrela ikustea gustatzen, eta ez dakizar. Eta goazen ez, pasaziatela kontaktu bat, etzan albiste hortako zuzendaria, baizik eta beste albiste antzeko bateko zuzendariaren telefonoa pasaziaten, eta arekin hitz egin nuen, eta arek esan zean, beida, arrazoi osoa dezu, gaina salatzen balima dezu, irabaziko dezu, albisteak badaki hori, eta badute dirua zuri ordaintzeko behar dezun edo, baina badakizu zer gertatuko den hori egiten balima dezu, bihurtuko zarela, beraien objektibo edo ez dakit nola esan zidan, ze alde batetik badute nahi zuten titularra dela, La oreja de Van Gogheko Leirek salatu gaitu argazki hauengatik, ordun jendeari interes handiagoa sortuko zaio argazkiak ikusteko, eta bestetik, zure gana jungo. Markatuko zaituzten hola baitere. Karo, eta karo esan ziaten, ordun, bakizu zer den gomendiorik oberena, ustazu astebete, datorren astean beste baten titiak agertuko dira,
eta zureak ahaztuko dira. Baina ze astea, pasa behar duzun bitartean. Eta gainera ez da hain... Osa, egia da, urrengo astean, bueno, Elena nahi atera zuten, bueno, oso itxusia zan erreportei batean, eta egia da, ja, jendeak ez zitula nire titiak komentatzen, baina eske urte betera berriro atera zituzten, eta urrengo urtean udaran berriro. Eta esatezu, bueno, zer da, osa, nire titiak neriak dira, eta nik erakutsi nahi bali ditut, bale, baina, joe. Baina ez erakutsi zuk. Karo, orduan, hor badago beti... Karo, nahi olako liskarrak ez zaizki gustatzen, eta abokatuari esaten nuen, orduan zer egin dezakegu santzean behi da, nahi bali maizu guztazu, eta ez dakit. Eta utzi genuen, baino askotan, igual damutu izan naiz, ze irudizentzat askotan horretzaz ere baliatzen direla. Jende askok ez duela salatzen, eta jende askok ez duela ezer. Beldurra sartu, eta hartara... Karo, orduan... Eta oso horrexala esatea, ez egin kasurik, eta listo. Begiratu bestalde batera, baina ez zaila hori ere, ez da, praktikan. Ez que zu jartzen duzu interneten eta agertzen dira las orejas de Van Gogh.